Haupa, dar taldea gara, Dale Con Respira. Punk, oi, ska musika egiten dugu eta oin dela bi urte juntatu ginen eta, bueno, hemen gauz. Eta tiro txampa, txampa! Borroka da, daukagu bide bakarra borroka da, hartuko dugu bidea! Inoz ez du etxiko antifastiko. Hoi estiloa? Hoi estiloa da punka antxerakoa, baina koro gehiago ditu, karakteristika da eskinetoak egiten dutela, baina egiten dugu denetarik, ska, oi, rock and rolla, punk, metal ere jartzen dugu. Bakizu nortzuk garen, beti gaude prest! Zuei horregiteko! Guretzat musika da jendeari zeo zer esateko bide zuzenena. Moztu! Venga! Tío, vale que respira, tío. Porque yo Ura, you can handle. Bestuko nartuko, eraso gehiagorik, arrazakerearen, zuen indarkerian, bakeren kontakerian, eta azkenean borroka da, daukagu bide bakarra borroka da, jota zu eman arte, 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 jota zu! Autodidata, guztiak gainera. Bai, guztiak gainera. Denok hasi ginen etxean, uste dut. Batzuk ez gara ez da autodidaktoak, Autodidaktoak, Espontáneo da, bai, be. Autodidactas y espontáneos. Bueno, bai. Kontzertutara joteko jendeari juntabainik dela eta os va a molar. Ondo dagoela, bai. Ondo pasatzeko, buen rollo eta gustatuko zaizu. Que venga con el Luis Moreno, tío. Pasamos a la publicidad. De libertad por sus calles y su gente, recorren los montes libres con venas de agua dulce. Nuestra identidad nos da un idioma y una fuerza para hacer frentes. Alguien va a decir que miente, nunca dejará. Beti izan gara musika librea. Nahi duguna lortu hori jende guztira heltzea musika eta daukagun medio bakarra da interneta edo gu saltzea kontzertuetan. Eta horregatik sartu gara musika herrian, dela musika librea eta zabaltzen dela euskal guztietik. Eta ez du exigitzen ez derechos de autora aurkitzea edo zebez. Hau da, sartu alduzu internetan, jendea hartzea, zabaltzea eta azkenean nahi duguna da musika doainik izatea. Adelante y siempre en pie, nunca dejará.